Adegi politika sozialeko diputatu eta gure alternatibako kide Ander Rodríguezen aurka jarritako salaketaren berri izan dugu aste honetan. Zentzu gabekeria horren aurrean, gure kideari Oskar Matutetanik, Amaia Berzarora alternatibaren bozeramaileok, adieraziteko erabateko babesa berretsi ez-ezik Gipuzkoako erresidentzien gatazkan patronalak izandako jarreraren balorazioa zurekin partekatu nahi du. Nabarmendu nahi dugu, lehenengo eta behin, benetan eman diren mehatxu bakarrak, beren soldaten jantziera eta lan eskubideen galera pairaitzen, hasi diren ehunka langileek jasotakoak direla. Enpresa buruek diseinatu eta menpeko politikoek martxan jarritako lan erreforma berameri. Horiek dira bai eta ez, politika sozialeko diputatuari leporatzen dizkiotenak, euskal gizartearentzat ezagunak eta mingarriak zaizkion mehatxu bakarrak. Gipuzkoako zahar-egoitzetako patronalek mahai gainean jarritako mehatxu berberak dira langileen baldintzak negoziatzeko prozesua hasi zenean. Ezaguna da sektorean ari diren langile gehienak emakumeak direla eta beren eskubideak berriz zapalduko zituztela ikusita, borroka eredugarria abiatu zuten. Bizitzarako ezinbestekoak diren lanak dira haiek egiten dituztenak, baina guztiz ikusezina eta prekarietatea nagusi den sektorean enpresaburu jakin batzuek negoziorako aukera bihurtu dutenak. Sektoreko lan baldintzak hobetu behar zituen proposamena eginda, Gipuzkoako Aldundiak erakutsi zuen diru publikoa kudeatzeko beste modu bat dagoela. Gizartearentzat kalitatezko zerbitzu publikoak eskaintzeko baliatuta gainera. Uler dezakegu, adegirentzat guztiz berria izan daitekeela ordezkari instituzional batek zerbitzu sozial eta publikoen zein horietako erabiltzaileen alde kokatzea. Izan ere, bildu agertu arte, izan dituzten eskusartze bakarrak adiskidetze keinuak eta beren mozkinen defentsa izan dira, langileen prekarietatearen lepotik etorri badira. Salatzeko ezer badago, dudarik gabe instituzio gehienek herritarrei zerbitzu publikoak eskaintzerakoan, enpresazpi kontratatuek aplikatzen dituzten baldintzen aurrean ageri duten hipokresia da. Gure ustez, instituzioen implikazioa berrezkoa da eskaintzen dituzten zerbitzu publikoen kalitatea bermatze aldera. Are gehiago zaintzaren sektoreaz ari garenean, eta baita lan hauek betetzen dituztenen duintasuna bermatzeko ere. Gure lankidearen kudeaketa beraz guztiz zuzena izan da. Are gehiago, eredugarria izan beharko litzateke orain arte nagusi izan diren, enpresaburu eta politikoen arteko jauntxokeriaz beteriko harreman horiekin bukatu ahal izateko. Izan ere, dirutza jartzen dute, enpresa batzuen esku herritarrekin zein langileekin gutxieneko baldintza batzuk betetzen dituzten kontrolatu gabe. Gipuzkoako aurreko gobernuaren eredua izan dela badakigu. Arabako eta Bizkaiko egungo exekutiboekin gertatzen den bezala zen. Atea itxita eta patronalekin bakarrik negoziatzen dute. PNV, PS eta PP jakin badakite jarrera honek herritarrak kaltetzen dituela, zerbitzu publikoen kaskartzea pairatzen dutela. Patronalaren mesederako egiten dutela ere badakite, lan erreformaren aukerak baliatuko dituela argi eta garbi utzi duten patronala, gehiengoa prekarietatera zigortzen duena gutxi batzuen irabaziak handitzen dituen bitartean. Agerikoa dirudi, Espainiako lan erreformari aurre eginez, langileen eskubideak defendatzen dituztenak instituzioetatik kanpo nahi dituela adegik. Oso helburu eta aukera politiko zehatzak dituen patronala da. Eta lotsagabea izan behar da, biktimazizazioa hitz egiteko, kaltetuenak haien lanaldia luzatzeko eta soldata jaisteko arriskuan zeudenak emakumeak zirenean, guztia PNV-ren konplizitateari. Alternatibatik, Euskal Herria Bildutik eta herritarrek kudeatzeko ardura eman diguten instituzioetatik, kalitatezko zerbitzu publikoen defentsan jarraituko dugu lanean, eta patronal diruzale eta haien menpeko politikarien arteko aliantzak salatzen jarraituko dugu. Harreman hori delako, kontzesio formako meseden truke, politika eta enpresen arteko ate birakariak eta alderdietarako doaintzak ahalbidetzen dituena. Madrilen askotan gertatzen direnak eta askotan salatzen dituguna. Euskal Herrian ostera, askok eskutuan mantentzea nahiago dute, halako sektoreetan